Gaur ona etorri gara legebiltzarrera, Euskal Herriko Lankode proposamena eta gizarte segurantzako lege proposamena erregistratzera. Euskal Herrira osorako proposamena jasotzen ditugu bertan eta datozen egunetan, gauza bera egingo dugu, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian ere. Gaur hemen gobernuari eta alderdi politikoei hiru norabidetan lan egitea eskatzen diegu. Lehenik eta behin, azken urteetako erreforma eta murrizketa bidei amaiera jartzeko Madrilgo gobernuari eskadi ezaiotela erreforma horiek bertan bera uztea eta murrizketa berriei ateak iztea. Bigarrenik eskatu duguna da burujabetzan aurrera egin behar dela. Estatus juridiko politiko berriak enplegu eta babes sozial gaietan eskuduntza guztiak jaso behar dituela. Eta hirugarrenik planteatu ditugu neurri oso zehatzak gaur egungo eskuduntzen barruan hartu daitezkeenak eta langileen lan eta bizi baldintzak hobetzeko erabaki politikoak eskatu dizkiegu.